Niretzako lantokian ikusgarri izatea da askatasunean bizitzeko aukera izatea eta nire bizitza proiektua modu integral batean aurrera eramateko aukera izatea da. Para mí ser visible en el trabajo pasa por cosas muy sencillas como entrar el lunes a currar y contar lo que has hecho el fin de semana. Pues que he ido con mi novia al monte, que he ido a una fiesta en un local de ambiente. Ikusgarritasuna autu edo jarrera politiko bat da niretzat, nire bizitzaren edozein arlotan feminismoak dena zeharkatzen duen bezala, nire identitate boieroa aldarrikatzeak ere eskubidetzat jotzen dut. Hain zuzen ere, eskutuan mantendu nahi izan gaituzten horiek, eskubide hori, askatasun eskubidea eta oroar eskubide denak urratu nahi izan dizkigutelako. Eta bestetik, langile guztio gainean daukagun heterosexualitatearen presuntzioa zalantzan jartzea eta bide horretan bizitza askeagoak eta anitzagoak albidetzea. Niretzat, lantokian ikusgarria izatea da aldudan bakoitzean lesbiana naizela esatea. Ikuspegi kolektibo batetik planteatuta, lantalde batean boiera bat egoteak bermatzen du heterorautik kanpo dauden nortasunak edo bizimoduak ikusgarriak izatea. Lankideek ikustea, onartzea eta barneratzea heteroa izatea ez dela aukera natural eta normal bakarra eta gutxiago aukera nagusia. Nagusikeri horiek beti sortzen dutelako bazterketa. Niretzat bada ikusgarri izatea, goizero esnatu eta oihu egitea. Boiera naiz eta harro nago! Emakume lesbianok lantokietan ere geure existentzia aldarrikatzearen alde. Aldaketa sozialaren kide aktibo izan zaitez. Apirilaren 26an ikusgarritasun lesbikoaren nazioarteko eguna.